Seguraski, noizbait entzun duzue edo esan duzue. Tximista batek zu jotzeko probabilitatea loteria jokoen saria irabaztearen probabilitatea baina handiagoa da. Ba, tira. Ez dakigu zein den tximista batek zu jotzearen probabilitatea. Baina bideo honen ostean argi daukagu behintzat loteria joko batzuen zenbakizko probabilitatea nola kalkulatu ikasiko duzuela. Beraz, bideo tutorial honetan, loteria desberdinetan sariak irabazteko probabilitatea kalkulatuko ditugu. Halaber, hauek kalkulatzeko beharrezkoak diren matematikako tresnak azalduko ditugu. Lehenik eta behin, Gabonetako Loteria Nazionala azalduko dugu. Loteria joko honetan, nahi izanez gero, loteria biletearen zenbakia hauta daiteke. Bestela, ausazko zenbaki bat eskaintzen da. Zenbaki hau, serie baten 10 izango da. Sariak banatzerako orduan, 2 loteria ontzi daude. Ontzi batean, 0tik 99.999 arteko zenbakidun bolak biltzen dira. Seriaren zenbaki izango dena. Eta bestean, eskaintzen diren sari guztien balioak inprimatuta dituzten bolak egongo dira. Zehazki, 1807 sari desberdin. Zozketa egiteko aldi berean 2 ontziak biratzen dira. Eta aldi berean, bola bana ateratzen da ontzi bakoitzetik. Horrela, lehen ontzitik ateratako zenbakiari, bigarren ontzitik ateratako saria egokitzen zaio. Zozketa bukatzen da sariak finkatzen dituen loteria ontziko bola guztiak ateratzen direnean, eta saria irabazi duenak seri horrek jaso duen diruaren 10 jasoko du. Gabonetako Loteria Nazionala loteria jokoa irabaztearen probabilitatea kalkulatu ahal izateko matematika tresna batzuk azaldu beharko ditugu. Lehenik eta behin, Laplazen erregela edo Laplacenen legea probabilitate sinpleak kalkulatzeko irizpidea azalduko dugu. Irizpide honen arabera, haren hots aztertzen ari garen gertakizunaren probabilitatea honela kalkulatzen da. Haren aldeko kasu kopurua, zati, kasu guztiak edo emaitza gertagarri guztien kopurua. Laplacen erregela erabili ahal izateko ezinbesteko baldintza da emaitza posible guztiak ekiprobableak izatea. Hau da, probabilitate berekoak izatea. Emaitza posibleak ekiprobableak ez badira, Laplacen erregelak ez du emaitza zuzen emango. Gure kasuan, gertaera guztiak probabilitate berekoak dira. Izan ere, zenbaki guztiak behin bakarrik azaltzen dira loteria bileteen zenbakiez betetako ontzian. Lehen sari irabazteko probabilitateak kalkulatuko dugu. Kontuan hartu behar dugu, lehen saria loteria bilete zenbaki batek bakarrik irabazi dezakela. Hau da, arrakastarako aukera bakarra dagoela esan dezakegu. Zenbakia loteria biletea guztira 100.000 dira, hau da, gertaera guztien kopurua 100.000 dela esan dezakegu. Laplacen erregela aplikatzen dugu probabilitatea kalkulatzeko, eta lortzen dugun emaitza honakoa da, 1/100.000. Orain, Euromillones loteria jokoa azalduko dugu. Euromillones loteria jokoaren funtzionamendua zeharo ezberdina da. Prezio arrunta 2,5 eurokoa da, eta diru gehiago jokatzeare badago. Loteria bileteak honako itxura du. Loteria bilete honetan 2 laukizuzen daude. Bata zuria zenbakiekin, bestea horia izar zenbakidunekin. Laukizuzen zurian dauden batetik 50 zenbakitatik 5 hautatu behar ditu erabiltzaileak, jokalariak. Behean dagoen laukizuzen horian ordea, 12 zenbakidunetatik 2 hautatu behar ditu jokalariak. Funtzionamendu hau joko arruntarentzat izango litzateke. Beste variante batzuk ere badaude. Diru gehiago jokoan jarriz gero. Hala ere, gu joko arruntean zentratuko gara. Euromillones loteria jokoaren lehen saria irabaztearen probabilitatea kalkulatu ahal izateko 2 tresna garrantzitsu erabili beharko ditugu. Lehenik eta behin, kombinatoria. Demagun, n elementuko multzo bat dugula. Bertatik, k, non k, n baino txikiagoa den, elementu aukeratzeko dauden moduei kombinazio esaten zaie. N elementuko multzo batetik k aukeratzeko modu desberdin kopuruari n multzo baten gaineko k kombinazio esaten zaio. Eta kombinazio desberdinen kopurua honela kalkulatzen da. N faktorial, zati k faktorial,
bider n-ken k faktorial. Orain, gertaera independenteak zer diren azalduko dugu. Probabilitatearen teorian, A eta B gertaerak elkarrekiko independenteak direla esaten da, baldin bata gauzatu izanak bestea gertatzeko probabilitatean eraginik ez badu. A eta B independenteak direnean formula hau betetzen da. Azaldutako matematikako tresna guztiak erabilita, euromillones loteria jokoaren lehen saria irabazteko probabilitateak kalkulatuko dugu adibide gisa. Lehenik, jabetzen gara, goiko laukizuzeneko zenbakiak aukeratzea eta beko laukizuzeneko izar zenbakidunak aukeratzea gertaera independentea direla. Beraz, bi hauek aldi berean kontuan hartzea nahi badugu, gertaera independenteen ebakiduraren formula erabili daiteke. Alde batetik, 5 zenbakidun karratu hautatzeko aukerak honako hau da. Era berean, izarrekin kalkulatzen ditugu aukera posible guztiak, hau da, honako hau. Lortu ditugun bi zenbakien biderkadura izango da hain zuzen loteria bileten hautaketaren aukera posible guztiak. Laplazen erregela erabiliz eta kontuan hartuta guk loteria bilete bakarra aukeratu dugula, lortuko dugun probabilitate totala honako hau da. Ikusitako guztia eta gero, Gabonetako loterian saria irabazteko probabilitatea handiagoa dela ondoriozta daiteke. Baina irabazitako sari hori askoz ere txikiagoa izango da. Aztertu ditugun bi loteriaz gain gehiago ere badaude, baina beti antzeko funtzionamenduarekin. Eta sariak irabazteko probabilitatea kalkulatzeko ere antzeko tresnak erabiltzen dira. Tamalez, sariren bat irabazteko probabilitatea beti izango da baxua.